León, ongi etorri, buenas tardes y bienvenido. Arratsaldeon eta ongi etorri. Eskerrik asko guztioi hemen egoteagatik. Gaur Kopolarekin hitz egingo dugu Palo Alto, Mainstream eta Last Showgirl filmen zuzendaria da eta zinemaldiaren aurreko edizioan saria jaso zuen azkenengo horregatik eta topaketa honetan berarekin hitz egingo dugu bere hasieren inguruan, film laburrekin lan egin du eta kontatuko digu nolakoak izan diren bere prozesu sortzaileak film luzeak egiterakoan. Eta aukera desberdinak izango dituzue galderak egiteko, elkarrizketa ingelesez izango da. Beraz, norbaitek kaskoak aurikularrak behar baditu, aukera dauka horiek hartzeko sarreran eta besterik gabe. Ongi etorria emango diogu Kopolari aurrera nahi duzunean. Thank you. Oh, sorry. Eskerrik asko, barkatu oso altu hitz egin dut, eskerrik asko hemen egoteagatik gaur arratsaldean. Hasteko gustatuko litzaidake galdetzea zeintzuk izan diren zure hasierak ikusentzunezkoetan, zer gogoratzen duzu? Beti nahi izan duzu hori egin txikia zinenetik? Nik uste dut. Beldurra niola zuzendari izateari, batez ere kontuan hartuta zein familiatik
natorren. Lotxatia naiz eta eskolan nire emaitzak ez ziren bikainak. Beraz, lehenik eta behin hasi nintzen argazkilaritzarekin. Nahiago nuen behatu argazkiak ateran nahiago nuen eta teknikoki interesgarria zen. Beraz, lehenik eta behin bide horretik joan nintzen eta gero prestakuntza jaso nuen kolitzean eta Stephen Shorts izan zen nire argazkilaritza irakaslea. Zoragarria da bera argazkilari bezala eta berak erakutsi zidan artea maitatzen. Eta berak erakutsi zidan edozer izan daitekeela inspirazio iturri. Orduan interesa neukan, hau da argazkien asmoak interesatzen ninduen eta bere asmoak oso garbiak ziren eta gustatzen zitzaidan liburuetako argazkiak begiratzea zineman eta orduan erabaki nuen aurrera pauso bat ematea. Eta nik uste dut errealizazioa argazkilaritzaren luzapen bat dela, naiz eta askoz kolaboratiboagoa den beste pertsona batzuekin lan egiten delako. Beraz, interesatzen zitzaidan, eta hasi nintzen film batzuk egiten beste lankide batzuekin, hasi ginen modarekin lotutako proiektuak egiten konpainia batzuekin. Adibidez, $1,000 hasi ginen lan egiten eta besterik gabe, modagaiak jorratzen genituen bideoak egin genituen eta helburua zen jolasten hastea eta esperimentatzea eta hortik aurrera, Palo Alto egiteko aukera izan nuen James Francorekin jarri nintzen harremanetan eta berak nire lan fotografikoa ezagutzen zuen, nire argazkiak ezagutzen zituen eta esan zidan asko gustatuko litzaidake zurekin lan egitea eta nik uste dut aukera desberdinak dituzula. Bat izango litzateke liburuko istorio labur bat egokitzea eta azkenean liburu osoa egokitu nuen eta proba film bat egin nuen nire lagunekin, hori egiteko gustatu zitzaion egindakoa berari eta aurrekontu txikia izan arren lortu genuen filma egitea eta garrantzitsua da ingenuan nintzelako eta asterakoan ez nuelako esertan pentsatzen, ez nuen kanpoko emaitzetan pentsatzen hasieran besterik gabe gozatu genuen filma egiteaz pertsona horiekin guztiekin eta horrek asebete ninduen. Eta bai, oso asebetegarria izan zen eta horrela hasi nintzen. Ondo da, zoragarri badakit esperimentu desberdinak egin dituzula. Esperimentu desberdinak egin dituzu, adibidez, Strange Love zoragarria da. Esperimentu hori ere eta beste batzuk zoragarriak izan dira. Beraz, gustatuko litzeguke azaltzea zer nolakoa izan den prozesu hori Exquisite Corpse bat egiteko beste zuzendari batzuekin eta azkenean film bat egiteko. Beno, hori zen nire osabaren ideia, berak asko lan egin du industria komertzialean. Eta realizatzaile asko hasten gara ikuspegi horretatik lan egiten, ez da? Ikuspegi komertzialetik, alegia, publizitatea eta iragarkiak eginez hasten gara askotan eta kontzeptu hori hor zegoen. Publizitateak aurrekontu bat du eta zerbait egin behar da 30 segundorako. Zer iruditzen zaizu hori hartzea film bat egiteko eta horrela beste zuzendariei emango diegu aukera bat film bat egiteko kadaber izkizito horren ideiaren baitan. Orduan, lehenik eta behin definitu behar izan genuen, zein izango zen gure abia puntua, gatazka bat egon behar zen, eta ilustrazioak egin behar genituen eta helburua zen istorio laburra egitea aktore berarekin. Beraz, zuen oso ondo funtzionatu eta nik uste dut denek ez zituztela arauak bete. Arauak jarraitzen badituzu, historioaren parte utzi behar duzu alde batera, adibidez hankak, urrengoak hortik aurrera marrasteko beraz ez, adibidez jantziak aldatu zituzten eta argia ere bai, divertigarria izan zen. Esperimentu divertigarria eta oro har, ni beti saiatzen naiz, aukerak hartzen. Eta saiatzen naiz modu bat aurkitzen ikasten jarraitzeko, erabiltzen dudan bidarteko bakoitzarekin eta gainera, nire helburua da horrekin gozatzea naiz eta lana den, noski. Learning experience I'm gaining or technical experience. Interesatzen zait,
esperientzia teknikoa edo emozionala izatea. Nik horregandik ikasteko beti ere urrunduz. Orain Palo Altora itzuliko gara. Casting prozesuari buruz hitz egitea gustatuko litzaiguke. Pertsonaia desberdinak daude James Francoren liburuan, beraz, nola identifikatu zenituen zu pertsonaia desberdinak? Palo Altorekin gogoratzen dut audizioak egin nizkiela nerabei. Aktore nerabei, baina niretzat ez ziren errealak. Aktoreak ziren eta Jack Kilmer nire oinarrizko eskola berean egon zen, eta ekarri nuen eta ume bat zen, surflaria zen, asko gustatzen zitzaion musika, berari, eta zoragarria izan zen oso naturala zelako bera. Eta gogoratzen dut, casting zuzendariak esan zuela, sorte on, sorte on. Normalean berandu etortzen zelako audizioetara, eta bar. Audizio bat egin zuen lagun batekin eta orduan, kukaratza bat agertu zen, erraldoia zen, bera begira ari zen, kukaratza erraldoi horri begira ari zen, horman zegoena, eta astu zitzaion zer esan behar zuen, audizioan, obsesionatuta zegoelako kukaratza itxusi horri begira. Beraz, bera eroso sentiarazi behar izan genuen ideia horrekin, kamera enfokatzen egongo zelako, hau da, bera enfokatuko zuelako kamerak, beraz ez genekien gai izango zen aktore nagusia izateko, beraz jarraitzen hasi nintzen dokumental bat izango balitz bezala, eta horrela ohitu zen kameraren presentziara. Gainera, gero, nire amarekin, etxean lan egin genuen eta horrela purka-purka dinamika hori sortu genuen. Beti ere helburua izanik egiazkotasuna eta errealismoa sustatzea. Aktore bat niretzat ez zen idealena, garai hartan aktoretako bat. Eta zer gogoratzen dut? Gogoratzen dut Emmy Roberts ikusi nuela, eta Emmy Roberts ikusi nuen eta berak asko azpimarratu zuen egin behar zela, eta apur bat nagusiagoa zen arren, besteak baino nagusiagoa zen arren, berak ikuspegi erabilgarria zuen beste bi mutil horiek gidatzeko eta hori egin nuen. Mainstream oso film desberdina eta zaila da Palo Altorekin alderatu. Hitz egin mesedez prozesuari buruz eta hori egiteko erabakiari buruz. Mainstreamekin, 20 urte baino gehiago nituen jada, 20 piko, ia 30 urte nituen, hori egin nuenean, eta Be Face on the Crowd filma ikusi nuen, eta asko hunkitu ninduen, eta asko harritu ninduen film horrek, eta bere kulturak ere bai asko harritu ninduen. Hala, munduarekiko harremanari dagokionez, internet gero eta garrantzitsuagoa zen, eta orduan, nik sentitzen nuen oso lotxatian nintzela. Beraz, nola egin dezake pertsona lotxati batek bilakaera bat izateko mundu honetan? Nola lor dezake pertsona lotxati batek kontuan hartuta jendea oso irekia izaten dela? Nik apur bat borrokatzen nuen nire sentsazio horren aurka eta sentimendu horiekin borrokatu behar nuen. Eta ikusten nuen edo aztertzen nuen nola izango nintzen gai elementu zibernauta hori sinema bihurtzeko. Hori aztertzen ari nintzen garai hartan, eta erronka bat izan zen. Zaila izan zen filma egitea, baina asko ikasi nuen mainstreamekin eta oso garrantzitsua izan zen. Eta nola zuzendu zenituen aktorea kasu honetan? Tailerrak egin zenituen pertsonaiek sortzeko edo besterik gabe hitz egin zenuen haiekin? Zer egin zenuen? Entzeguetara joan zinen? Bai, mainstreamekin, nola lan egin nuen aktoreekin, mainstreamen? Bai, proiektu honetan nire helburua zen, zenbait gauza adieraztea eta ez nekien nola egin Andrew Garfield aktuazio eskola batean ezagutu nuen eta bere coacha ezagutu nuen bere irakaslea eta banekien nahi nuela egotea nire filmean izan ere, beti iruditu zait, oso jatorra dela,
eta nahi nuen paper hori eman, gaizkilaren paper eman nahi nion berari, Andrewri, eta niretzat interesgarria izango zen hori. Hala, aktore hau, gizaki hau zoragarria da eta talentu itzela dauka. Beraz, nik nahi nuen nire proiektu honetan parte hartzea berak pertsonaia hori egiteko, eta narratiba garatzea nahi nuen. Eta Maiarekin irakurketa bat egin genuen, eta esan genuen, listo, badago, Frankly daukagu. Horrela suertatu zen. Lehenengo filmaren eta bigarren filmaren artean denbora igaro zen. Beraz, zuzendari bezala agian bizitzara atera behar zinen eta gauza batzuk bizi behar zenituen bagaje bat edukitzeko eta gauza berezi batzuk kontatzeko. Bai, 13tik 20 ez nuen beste filma egin. Bai, ni oso modu bohemioan hasi nintzen. Nik ez nuen sentitzen Hollywoodeko kide nintzenik. Nire gurasoek hasi ninduten esanez, zure bihotzak gidatuko du zure bizitza. Hori esan zidaten beti nire haurtzaroan eta nera bezaroan. Eta esaten zidaten konexioa sentitzen nuen gauzak egin behar nituela. Hori esaten zidaten beti hasten nintzen bitartean. Eta idazketa prozesu horretan nengoen murgilduta orduan denbora horretan. Eta hasi zitzaizkidan aukerak sortzen. Zergatik ez duzu bertsio bat egiten aurrekontu gehiagorekin, zergatik ez duzu egiten Palo Altoren bertsio bat. Palo Alto egin nuen nerabei buruz hitz egiteko, besterik gabe horretarako egin nuen naturala izatea nahi nuen. Eta nerabeek eramaten duten arropa erabiltzea nahi nuen, Last Picture Show filmaren antzera. Ez nuen nahi moda erabat jarraitzea pertsonaiek. Hor nengoen murgilduta. Inspirazioa lortzen ari nintzen eta aztertzen ari nintzen benetan zer kontatu nahi nuen eta film hauekin zeintzuk izan ziren gainditu behar izan zenituen erronkak sinema independentea dela kontuan hartuta, noski? Was Niretzat Palo Altorekin erronka hauxe izan zen. office or my Lagunekin lan egiten genuen eta aurrekontu txikiarekin, senideekin eta bekadunekin lan egiten nuen eta mainstreamen kasuan aldiz, businessa handiagoa zen, hau da, business izaera handiagoa zen eta sindikatuak zeuden implikatuta eta esaten zidaten nor kontratatu edo norrez, arazo horiei aurre egin behar izan nien mainstreamekin eta esperientzia horren ostean, itzuli nahi izan nuen Palo Altoren espiritura. Mantendu nahi izan nuen eta txikia izatea nahi nuen. Ez nuen finantziazioaren zain egon nahi. Txikia bada, presio gutxiago edukiko dut eta autonomia sortzaile handiagoa izango dut. Hori pentsatzen nuen. Eta Showgirl filmarekin, Robert Southmanekin hitz egin nuen. Berarekin home movies egiten dituelako, hau da, genero eta beldur film txikiak egiten genituen txikitan eta naturala zen guretzat elkarrekin film bat egitea. Orain banatzaile bat du, Jutxokia deitzen da bere banatzailea eta sortzen ari dira produkzio unitate bat. Beraz, esan genuen. Egin ezazu zeo zer txikia eta horrela ez gara zain egon beharko. Hori pentsatu genuen. Eta gogoan dut, hitz egin nuela COVID-aren bitartean nire lengusuarekin, Matthewrekin, bere anaiarekin, gure familia oso handia da eta kide asko daude, baina Matthew bere anaia da, nire beste lengusu bat da, eta Showgirlsi buruz hitz egin genuen, korista hori buruz hitz egin genuen. Huber filma iruditu zitzaidan interesgarria, eta esan zidan oso bitxia da horri buruz hitz egitea. Bere emazteak antzeslan bat idatzi zuelako behin horri buruz. Showgirls horiek ikusi zituen behin, Jubilineko koristak ikusi zituenean eta historio bat idatzi zuen horiei buruz. Beraz, gogoratzen dut hor geratu zela, baina gero, beranduago, Robertek eta biok esan genuen film bat egin behar genuela, eta berak esan zidan. Berrartzen badugu Showgirlsen historioa, berrartu nuen eta irakurtzerakoan pentsatu nuen. Asko gustatzen zait. Nire amak hasi ninduen, bakarrik eta koristen mundua oso interesgarri iruditzen zitzaidan. Nik ez nuen bere testuinguru errealean ulertzen Showgirls.
forma artistiko bat da, oso konplexua da, eta nik ez nuen bere momentuan ulertzen, baina Las Vegas asko gustatzen zait, betidanik, nerabean nintzenetik, bertara jaten nintzen argazkiak ateratzera. Beti nahi izan dut istorio bat idatzi paisaia hori erabiliz Las Vegaseko eta orduan hor nengoen idatzita zegoelako obra horretan. Eta ez dakit norbaitek orain galderaren bat planteatu nahi duen. Puntu honetan galderaren bat, norbaitek galderaren bat aldu. Mikrofonoa dago mendik eta norbaitek eskua altzatu duela ematen du. Eskerrik asko Gia hemen egoteagatik. Divertitzeko moduak aurkitzeari buruz aritu zara, eta hortik abiatuta filmak egiteari buruz hitz egin duzu. Ez dakit zer esan dezakezun horri buruz, agian momenturen batean ez zara divertitu. Bai, adibidez, publizitatearekin ez nintzen divertitzen. Emozionalki ni ez nintzen erakarrita sentitzen. Eta bai, batzuetan etxituta sentitzen nintzen, eta esaten zidaten horrela, ibili behar da, bale, ados, baina etxituta sentitzen nintzen. Hala ere ikasbide bat izan zen niretzat, baita erronka ere eta jakin behar nuen nola irabaz nezaken borroka hori eta nola egin nezaken nahi nuena ikuspegi sortzailetik. Egin dudan bakoitzean, hau da, zer egin dudan bakoitzean saiatu naiz, aurkitzen edo bilatzen zein izango den ikasbidea. Zer ikasiko dut esperientzia honetatik? Beti planteatzen diot galdera berberan neure buruari. Horregatik hain zuzen ere nire semea jaio zenean, orain 2 urte ditu nire semeak. Eta orduan, oso zoriontsu sentitzen nintzen, aukera nuelako lan egitera joateko, eta desberdin lan egiten nuelako. Edozein erronka divertigarria zen, ez nintzelako beldur. Beldurrik garrantzitsuena da nire familia zoriontsu izatea. Baina lan egitea ez da beldurriturri bat, eta oso pozik eta eskertuta sentitzen naiz lan hau dudalako. Sortzaile esan naiteke, horretan ematen dut nire denbora, eta horretan lan egiten dut, eta garrantzitsua da horretaz gozatzea. Zertaz ari gara, zinemaz ari gara, divertigarria izan behar da zuretzat, alde osoarentzat, aktoreentzat, eta gian ez da beti hala izango, baina gutxienez saiatu bazaitezke hori lortzen, eta puzzle hori egin badezakezu, eta ebasten joan bazaitezke hobe. Aktore batek ez badu egin nahi zuk esaten diozuna, hau da zure ideia egikaritu nahi ez badu, Okay, so that you guys nola aurki dezakezu lengoaia egokia pertsona horrekin komunikatzeko, akordio batera heltzeko. Orduan, nire ustez terapeutikoa da, bai niretzat, bai denontzat. Helburua da jakitea. Zer lortu nahi dut hemen, zer lortu nahiko nuke, zein sendabide nahi dut. Niretzat hori asebetegarria da eta divertigarria izan daiteke ikuspegi hori edukitzea. Eskerrik asko erantzunagatik. Beste norbaitek, ematen du norbaitek altzatu duela eskua aurrera. Eskerrik asko, Gia, The Showgirls, zelako film zoragarria, oso ederra da, zorionak. Zorionak, bai, nik uste dut, gainera, asko egin duzula Pamela Andersonen alde. Gainera, Jamie Leerekin lan egin duzu. Hitz egin nahiei buruz, biak dira emakume zoragarriak modu desberdinean. Pamela Anderson inspirazioa sortzen duen emakumea da. Oso inspiratzailea da, beren bizimodua oso benetazkoa delako. Gainera, aukera emateaz gain, ni izan nintzen zorionekoa berarekin lan egin nuelako eta ezagutu dudalako gizaki bezala. Pertsona zoragarria da, emakume zoragarria da. Eta Jamie Lee Curtis naturaren indar bat da. Ni beldur nintzen berarekin lan egingo nuelako. Oscar bat irabazi berri zuen eta ziur nengoen ez zuela onartuko film txiki honetan parte hartzea Las Vegasen. Baina asko gustatzen zaio sinema independentea eta hasieratik asko gustatu zitzaion Pamelarekin lan egin alizatea eta horrek begiak ireki zizkidan. Eta leyenda bat ikusi izan nuen. Eta nirekin lan egitera
etortzen zela ikusteak posten ninduen, etengabe parte hartzen zuen. Etengabe egoten zen grabazio setean eta bere helburua zen laguntzea, oso eskuzabala zen beste aktore guztiekin eta asko ikasi nuen beraren gandik, bere presentziagatik asko ikasi nuen. Beti izan dut fantasia bat. Eta hauze da, Last Showgirlsen sekuela bat egotea eta lapurreta bat egitea kasino batean, Jamie eta Pamelaren pertsonaiak agertzea eta lapurreta egitea haiek Las Vegaseko kasino batean. Kaixo, jakimina daukat. Esan duzu, hasi zinela zinema egiten aurrekontu txikiarekin, eta gero beste produzio komertzialago batzuk egin dituzula, eta gero berriro ere itzuli nahi izan zenuela formatu txikiago batera. Bidaia horretan, esan mesedez, ezaiguzu, zein ikuspegi edo zein abilezia iruditu zaizkizu erabilgarriago film hauek egiteko. Bai, ikuspegi sortzailetik, bai beste ikuspegi batzuetatik, hori egikaritzeko besterik gabe. Zer ikusi dut eta zerk funtzionatu dit? Funtzionatu didanak ez dio funtzionatuko mundu guztiari, baina niretzat konfiantza iturria da hurbil sentitzen ditudan pertsonekin lan egitea, pertsona horiekin. Fun. But I can have a Divertitu ahal izatea oso garrantzitsua da, baina ez hori bakarrik. Pertsona horiekin lankidetza bat esarri ahal izatea garrantzitsua da niretzat. Hau da, elkarrekiko laguntza egotea gustatzen zait. Eta esatea batzuek ideia hori ezait gustatzen. Hau hobeto dago, ez hori ez, baina agian hau gustatuko zaigu. Adam Droll nire laguna da, eta hori partekatzen dut berarekin, argazkilaritza zuzendaria da, bera oso arrakastatsua da, baina Palo Alto izan zen bere lehenengo filmetako bat. Hala ama izan zen jantzia prestatu zituena, nire izeko zen gidoia bir pasatzen zuena, nire lehenguzin batek beste gauza batzuk egiten zituen, beraz, konfiantzazko pertsonekin lan egitea oso garrantzitsua da, elkar maite dugunekin lan egitea oso garrantzitsua da, beti egongo garelako filmaren zerbitzura, egoak alde batera utzita, eta horrela gainera aukera izan genuen oso azkar lan egiteko. Showgirl egin genuen 18 egunetan. Filmarekin grabatzeko autua egin nuen, eta autu horietan toma guztiak egon behar dira ondo. Oso garestia delako filma egitea eta denbora ere garestia delako, beraz, ondo egin behar zen hasieratik. Mundu guztia zegoen kausa beraren alde, Jamiek ere batu zituen bere indarrak, gurekin zegoen, Pamela ere bai, denek egin zuten bat gure helburuarekin eta grabazioaren ostean ere bai, beti egoten ziren 24 ordu segunean filmaren zerbitzura, beraz, jarrera hau duten pertsonak aurkitzea oso garrantzitsua da. Eta bai, prest dauden pertsonak aurkitzea oso garrantzitsua da, gainera, horri esker intimitatean diarekin lan egin genuen. Ez zeuden bideoa ikustera joaten ziren pertsonak, ez, nik uste dut, garrantzitsua dela gure ahotsa edukitzea eta hori zaintzea. Beraz, ni nintzen pertsona bakarra, berrikusten zuena monitorea. Eta ikusten zuena zer grabatzen ari ginen eta nola bilakatzen ari zen eta horrela babesten nuen. Horrela, nire barneko ahotsa babesten nuen nola bai. Beste norbaitek ematen du baietz hortik, aurrera mikro pasatuko dizute eta egin dezakezu zure galdera. Thank you for giving this talk today. I actually watched Eskerrik asko hitzaldi honengatik. The Last Showgirl ikusi nuen iazko zinemaldian hemen eta freskotasun itzela eman zigun horrek eta gustatuko litzaidake hauze galdetzea. Aktore guztiak izan ziren zure lehenbiziko autua edo ez? Beste aukera batzuk zenituen, beste aktorenen bat bilatzen zenuen? Galdera hori oso arriskutsua da. Zinema egitea, filmak egitea. Batzuetan, aktore bat bilatzen duzu, eta baliteke ukatzea zure eskaintza eta orduan konturatzen zara,
zure filmean daudenak izan behar direla, egon behar direnak, hau da, daudenak direla, egon behar direnak. Sally oso pertsonaia berezia zen. Sally oso pertsonaia nostalgikoa da, ezta? Marilyn Monroeren antzekoa horrela irudikatzen dugu guk. Baina ez nuen inora aurkitzen, eta bapatean masa nire lehengusina Pamelaren dokumentala ikusi berri zuen, eta esan zidan ikusteko Pamela Andersonen dokumentala, eta ikusiko duzu oso interesgarria dela Pamela Anderson, eta horrez gain, Pamelak gogo itzelak ditu aktore bezala bere burua erakusteko, oso emakume sinefiloa da, oso kultoa da, hori esan zidan. Eta Pamela sormenez beteta dago eta gogo itzelak ditu sormen hori adierazteko. Beraz, konfiantza izan nuen nire lenguzinak esandako horretan, eta bere gana jo nuen. Hala, casting bat egin nuen, eta orduan jakin izan nuen, bere ara gainera jakin izan nuen, bera nahi nuela nire filmean. Eta harremanetan jarri ahal izan nintzen bere semearekin, semeak helarazi zion gidoia, eta orduan esan zidan, berri onak, albiste onak, gustatzen zaio, asko gustatzen zaio, orduan Pamelarekin hitz egin nuen, eta esan zidan, behar dut ematea gidoia, bai, zurea da, saiatu naiz aspaldi zurekin harremanetan jartzen, zurea da papera. So girls, esperientzia berezi bat da. Zeinetan oso azkar lan egiten dugun. For actors to just kind of easily come and go. Dave Bautista was an actor that I've really wanted to work. Dave Bautista aktore ona da, eta berarekin aspaldi lan egin nahi nuen, 7 urte lehenago ezagutu nuen, eta aspaldi nahi nuen berarekin lan egin. The Guardians of the Galaxy gustatzen zait, eta berak esan zuen, paper dramatikoagoak egin nahi ditut, eta orduan, esan nion, bale, listo? Pentsatu nuen ideala izango zela, beraz, bermatu behar izan genuen, bera oso okupatuta dago, baina berehala esan zuen baietz, eta berehala onartu zuen. Nik uste dut, berak dirua galdu zuela parte hartzeagatik gure filmean, baina oso pozik nago horregatik. Oso elementu integrala izan zelako gure filmean, bera arima izan zelako. Dural aipatu dugu, argazkilaritza, zuzendaria, lankidetza handia izan duzue bisualki zure filmak desberdinak dira. Beraz, nolakoa izan da prozesua Duraldekin lan egiteko? Palo Alto egin nuenean, lagunekin, kamera batekin lan egin izan nuen 5 dezena, eta gero beste argazkilaritza zuzendari bat zegoen, baina pertsona horrek utzi behar izan zuen gure lana. Eta orduan, nire lagunek lagundu ninduten, eta hor Otsom agertu zen oraingoan ere bai. Eta lehenbiziko argazkilaritza zuzendariari esan nion, proiektu txikia egiten baduzu, gero azkenengo bertsio bat egingo duzu. Baina Otsom agertu zen eta erabaki nuen berarekin lan egitea. Otsom nire adiskiderik onena da, nire lagun mina da. Egunero hitz egiten dugu, Ottomek eta biok, egunero hitz egiten dugu. Zintzoak gara, nik kaktusa esaten diot, batzuetan maltzurra delako, baina asko babesten nau. Maltzurra izan daiteke beste guztiekin ni babesteko eta nik nahi dudana lortzeko. Eta aholku hori ona da, lortu kaktus bat denok zuen lanean, talde lanean eta grabazio taldean, eta oso pozik nago, Ottomek denbora luze darama mundu honetan, eta argazkilaritza zuzendari bezala eta ama bezala, seme bat duelako berak ere bai, esperientzia handia du, eta industria honetan egotea emakume izan da eta ama izan da oso komplikatua da, zaila da. Erabateko konfiantza daukat berarengan, itxita ditut begiak eta konfiantza osoa daukat berarengan. Agian ezaitan bestea sola efektu bisuala, zuk egin nahi duzuna, eta nik ideiaren bat jarriko dut han edo hemen, eta ni gehiago kontzentratzen naiz beste elementu batzuetan, aztertzen dut nola lan egin behar den aktoreekin, eta nire istorioa kontatzen zentratzen naiz, baina batzuetan
Showgirlsekin hori gertatzen zen. Nire lehengusua produktorea zen eta esaten zidan, ziur zaude horrela egingo duzula, hobe litzateke digitala izatea. Aktoreak baino ez dituzu izango, eta nire kaktusak Otomek esan zuen, ez, filma esan duzu, beraz filma izango da. Eta bestela, joango naiz. Ados, bai, ados, hala izango da. Eta orduan berak esan zuen, ez dago inbeste arriskurik. Ez dut alderatu digitalarekin, besterik gabe jakin behar dugu zer egiten ari garen. Eta eskerrak defendatu ninduela eta diseinatu zituela lente berezi batzuk anamorfikoak izan behar ziren, eta berak gehitu zuen diseinu espezifiko bat, hiperfokalitatea egon zedin pertsonaiengan. Beraz, horrelako pertsonak aurkitzen dituzunean zeinengan konfiantza duzun, esfortzua txikia da. Goazen orain muntaiara. Zuri gustatzen zaizu etengabe egotea muntai aretoan edo ez? Gustatzen zaizu denbora bat ustea normalean, independentea naizenez, ezin dut joan etorririk egin. Denbora mugatua daukagu eta egin behar dira gauzak askar. Eta ze pena. Nire naturaren araberan nik behar dut gauzek arnaz hartzea. Nolabait, nire izaeragatik hori behar izaten dut. Eta muntaia oso bakartia da, ezait gustatzen, bakarrik sentitzen naiz, areto ilun batean ematen duzu egun osoa. Eta egun osoa ematen duzu irudi horiek begiratzen. Eta askotan pentsatzen duzu, hau bestela egin beharko nukeen, eta orduan erabaki behar duzu, hau daukagu, eta esan behar duzu, hau daukagu, eta listo. Eta hauze besterik gabe bildu behar dut eta kitxo. Apur bat, unkigarria da muntaia momentua esaten duzulako, shit, kaka, txarra. Ikusiko dugu orain nola jartzen dugun hauze guztia. Ea nola egiten dudan orain muntaia. Eta hor zaude, pertsonaia horiek guztiak ikusten, pertsona horiek guztiak ikusten gero, haiek beste film batzuk egingo dituzte, eta zuk hor jarraitzen duzu. Eta mundu guztiak esperientzia berriak ditu eta zuk jarraitzen duzu bueltaka muntaia areto horretan. Ez dakit bidaia itzela da eta berebizikoa da konfiantza egotea eta kidetasun hori egotea gertatzen denean zoragarria da. Eta gero bapatean dana bukatzen da. Lan egin duzu zure filmean, barkatu, zure familiaren baitan, zuk uste duzu eragin dizutela zure lan egiteko moduan, zinemagileak daudelako zure familian. Abantaiak eta desabantaiak ditu familia honetako kide izateak. Errealizatzaile asko izan ditut inguruan, zoragarriak izan direnak, eta beti eskadi esaieke eta holkua, baina aldi berean, denek dute talentu handia eta beriritzia dute film bat egiteari buruz. Beraz, berriro ere, esan behar duzu, lehenik eta behin ni. Nik zer behar dut. Eta asko ikasi dut haien gandik. Nire izekorekin asko ikasi dut, bera ikusten asko ikasi dut. Eta ez soilik emakume realizatzaile bezala. Berak gainera lan egin du bere izaera errespetatuz. Nire aitona presentzia maskulinoa zen eta lokomotora baten antzera funtzionatzen zuen berak, eta bere izaerari erantzuten zion berak, eta gainera asko ikasi dut beraren gandik, aitonaren gandik, grabaziozetak bizitatzen zituen, eta beti ikas dezakezu asko pertsona hain jakitun hauen gandik. Behin, banbalinen artean lan egiten ari nintzen, Twix filmean, kolitzetik atera berrian nintzen garai hartan, ni, eta ez nekien zer egin nahi nuen. Eskolan egon nintzen Baglin eta pentsatu nuen jarraituko dut nire aita eta grabatuko dut grabatzen ari den bitartean. Nire mamak ez zuen egin nahi eta zoragarria izan zen denbora pasatzea nire aititerekin egotea, barkatu ez nire aita. Egunero berarekin egotea zoragarria zen. Gogoratzen dut, nekatuta zegoela behin, lan egun baten ostean, ez zuen gidatu nahi etxera joateko eta napan grabatzen ari ginen, napa balin, eta esan zidan, zuk gidatuko duzu orduan,
autoan sartu ginen eta auto manuala zen. Nik automatikoak baino ez nituen gidatzen eta iluntzen ari zen eta automatikoa beharrean eskukoa zen, bihurgune asko zeuden hasi nintzen gidatzen. Eta gainera ematen zuen gasolinarik ez genuela eta harritu nintzen eta bera barrezkari zen atzeko partean eta esan zuen. Hau guztia grabatu beharko genuke. Hau da, zein ikasbide erakutsi nahi zidan. Ez kezkatu. Kezkatu, benetan kezkatu behar garenean. Gasolinarik ez badugu momenturen batean, kezkatuko gara orduan. Konponbideren bat bilatuko du orduan. Eta nire amamaren kasuan gauza bera. Emakume artista itzela zen, zoragarria zen, eta beti erakutsi zigun arte zinguratuta gaudela. Artea ez da sartan egon museo batean, garrantzitsuena da gauzak nola ikusten ditugun. Edertasuna zinguratuta gaudelako. Nire familiako senide guztiek asko irakatsi didatela sentitzen dut. Galderaren bat dago, areto honetan, bai, hortik. Again, Bien. Sorry to be so greedy, asking another question. Berriro ere galdetuko dut, barkatu. Bai, berriro ere galdera bat egingo dizut. Asko gustatzen zait, zer esaten duzu niseko sabei buruz, lenguzinei buruz, eta Aitona Monei buruz, oro har familiari buruz esaten duzuna, zoragarria da. Suposatzen dut, besteon proiektuak ezagutzen dituzuela. Jasonekin hitz egin dut urteekin, eta denboran zehar eta berak gauza bera esaten du. Eta Nikolas? Niri asko gustatuko litzaidake Nikolasekin lan egitea, baina oso okupatuta dago. Nire aktorerik gogoenetako bat da, eta asko gustatuko litzaidake berarekin lan egitea. Beste norbaitek galderaren bat du? Eskerrik asko, Gia. Galdera bat, Gia. Aurrekontu txikiko filmez aritu zara, eta hitz egin mesedez orain produkzioaren aurreko etapaz. Agian horrela denbora gutxiago edo gehiago daukazu pentsatzeko edo ez dakit. Zorrotzagoa da? Independentea izateak aukera gehiago edo gutxiago ematen ditu. Zure lan egiteko moduak aukera gehiago ematen dizkizu. Fase desberdinak daude, lehenik eta behin idazketa fasea etortzen da, eta orduan amets egiteko aukera daukazu. Hor ez dago ezer zu geldiarazten zaituena. Eta hori nolabaiteko saria da. Oso asebetegarria da. Baina askotan, produkzioaren aurreko fasean, atzera pauso bat ematen dut, eta askotan beldur naiz, oso beldur naiz. Beldurra diot, etorriko denari. Aldi batzuetan, emozio asko dago, eta inplikatu naiz proiektu batean, eta gero ez da atera, beraz, batzuetan desmotibatzailea da, eta askotan esaten dut. Maite minduta egotearen antzekoa da, maite ez zaituen norbaitekin maite minduta egotearen antzekoa da, baina ikusi dut denborarekin, eta joan naiz konturatzen, nik bidaia egin nahi dudala, eta ahalik eta gehien ikasi nahi dudala, eta ez dut argi berdearen zain egon nahi. Hori ikusi dut denborarekin, prozesua posgarria izan behar da, asko ikasten duzu. Eta hori nora bai joango da. Proiektu horretara edo beste batera. Hau da, ikasten duzun guztia nonbait edo zerbaitetan gorpuztuko da. Eta horregatik kontzentratzen gara askotan filmak egiterakoan eta moduan, baina planteatu behar dugu zergatia. Zein historio kontatu nahi duzu? Hori galdetu behar diogu geure buruari. Zer lotu nahi duzu? Zergatik deskubritu nahi duzu material hori? Zer nahi duzu jendeak sentitzea? Bultzada horiei jarraitu behar diogu, eta horrek ateratzen nau neure barnetik eta filmak egitearen realizazio parte hori oso garrantzitsua da, eta uste dut Bergman izan zela, esan zuena, zer den sinema egitea, zer da filmak egitea. Hori berak azaldu zuen, eta berak hauz esan zuen. Tipo bati aukera eman zioten
esateko gurpil bat egingo dut, erregearentzat gurpilik onena egingo dut. Eta horrela diru asko irabaziko dut erregeari aurkezten dio eta esaten dio ez dago ondo sentitzen dut eta gero, itzultzen da eta saiatzen da berriro egiten gurpila eta esaten du gurpila horrela egingo dut. Erregeari asko gustatuko zaiolako eta ospetsua izango naizelako erakustean erregeak esaten du, ez dago ondo. Beraz, idei asko ditu eta zergati asko ditu eta ospea eta dirua lortu nahi ditu. Eta gero esaten du gurpil bat egingo dut, gurpila egiteagatik besterik gabe eta orduan erregeak esaten du, hau dago ondo. Eta betik pentsatzen dut historia horretan besterik gabe gurpil bat egin nahi dut beste guztia ahaztuz. Beste galderaren bat, ematen du baietz, ezta? Mesedez, altzatu eskua besteek jakin dezaten eta mikrofonoa pasatzeko. Hi, hello. Kaixo, arratsaldeon. Zer da azkenengoz ikasi duzuna errealizatzaile bezala? Azkenengo ikasbidea? Zein izan da nire azkenengo ikasbidea? Zer izan da azkenengoz deskubritu duzuna, azkenengoa? It might have been just what I said, like, Agian esan berri dudana. Batzuetan oso begibistakoa ematen du. Ez da inbeste pentsatu behar moduan baizik eta zergatian. Garrantzitsua da. Lan egitea modu simple batean. Kezkatu gabe gauzez garrantzitsuak diren arte. Gauzak egin behar dira, besterik gabe. Argi berdearen zain egon gabe. Beti jarraitu behar dugu geure burua elikatzen eta ikasten. Hori da helburua. Hor dago koska zinema egiten dugunean. Ez dakit asko ikasi dut, gauza asko ikasi ditut, eta jarraitu behar dugu ikasten adibidez. Egia da beti egongo dela, antzietatea eta beti egongo direla kezkak hori, ala da beti egongo dira hor. Beti egongo da zeo zer teknikoa berria dena, baina ikasten jarraitzen dugu beti. Hi, thank you so much for your talk. I have a Eskerrik asko hitzaldi honengatik, elkarrizketa honengatik, nik galdera bat daukat, eta hauxe da. Aktorekin ados ez zaudenean, bere lan egiteko moduari dagokionez, nola lan egiten duzu hori? Nola lantzen duzu hori edo nola konpontzen duzu egoera hori desakordioren bat badago, hau da, adostasunik ez badago. Niretzat, aktore lana egitea zoragarria da. Beldur itzela ematen du. Nik egingo nukeen azkenengo gauza dela pentsatzen dut. Asko kostatzen zait hemen jartzea, eta niretzat oso gauza beldurgarria da. Baina beti saiatzen naiz, hobeto ezagutzen aktoreak, hobeto zuzentzeko lan egiterakoan. Asko estimatzen dut, haiek egiten duten ekarpena. Pertsonaia bihurtzen dira aktoreak, batzuetan nik ideia argiak ditut. Baina beti izan behar dugu jarrera irekia nire ustez eta gainera aitortu behar da, aktore batek beldurra duenean, ezagutu behar dugula beldurraren sustraia eta esaten dutenaren oinarria ezagutu behar dugula uste dut. Eta arte honetan, garrantzitsua da jakitea hautuak egin behar direla eta erabakiak hartu behar direla bakoitzak jatorri bat duelako, galdera handiak egiten ari dira. Oso galdera esanguratsuak egiten dituzue. Hor bai. What do you usually do when you face writer's block? Zer egiten duzu blokeatuta zaudela sentitzen duzunean? Zer egiten duzu? Bai, adibidez idazterakoan,
uste dut beti daukagula ahots bat. Nire amamak esaten zuen if fuck emisora dugula irratian beti buruan, eta batzuetan saboteatzen zaitu eta itzali behar da. Denborarekin, hasi naizenean eta heldu bilakatu naizenean orain ama naiz, eta ez dut hainbeste denborarik galtzeko. Beraz, askotan gehiegi pentsatzen dugu. Nire amamak gogoratzen dut beti harritzen ninduela. 70ko hamarkadan, esaten zidan. Kesatzen nintzen lan aukerez, eta berak esaten zidan. 70ko hamarkadan ama izan nintzen, 3 seme-alaba izan nituen, eta besterik gabe. Eta hor egon nintzen afaria egiten, eta gauzak prestatzen haientzat eta afariaren ostean, aukera nuen idazteko eta nire sormena esploratzeko, eta zapietan idazten nuen blokeo hori sentitzen baduzu, idazleen blokeoa sentitzen baduzu, joan zaitez garagardo bat hartzera, edan zeo zer edo paseo bat eman, eta joan zaitez zure lagunekin, atera mundura, distraitu. Niretzat horrek funtzionatzen du blokeatuta nagoenean. Orain Last Showgirls filmari buruzari gara, eta gustatuko litzaiguke zeo zer esatea grabazioi buruz, kasino horietan, leku horiek programazio handia daukat, eta suposatzen dut zaila izan zela hor lan egitea. They're really, really strict, so that was going to be a Oso zorrotzak direla badakit eta banekien kasinoetan, eta hori oztopo bat izan zela. Nik proposatu nuen gidoia, eta esan nuen, egin dezagun film intimoa, baina inork ez du esaten hori oso komplikatua dela. Jantzi itxelak eramaten dituztelako koristek. Oso bereziak dira jantziak, beraz, zorionekoak izan ginen, Bob Makirekin egon ahal izan ginelako. Hau da, museoko obrak diren piezetarako sarbidea izan genuen. 30 urtez erabili dituzte eta kilo asko pisatzen dituzte. Koristenak dira eta ez dira diseinatu denbora luzez eramateko pisatzen dutelako. Emakume hauek, dantzari hauek, 60 segundo dantzatzen zuten eta kitxo gero ateratzen ziren eta pisu hori kentzen zuten eta burua makurtzen zuten pisu itxela zutelako gainean. challenges that just weren't conducive. Erronka handiak egon ziren, eta zailtasunak ere bai. Zailtasunak egon ziren nire filmean, baina beti saiatzen ginen kasinoan egoten puntakoak ziren orduetan, grabatu alizateko. Adibidez, gogoratzen dut goizaldeko 6etan joan ginera, eta beti zegoen musika oso gaizki usaintzen du, eta Rio kasinoan geunden. Eta kasino honetan bebetainers zeukaten. Hala? Badaude beste zerbitzari batzuk dantzatzen dutenak eta gero sindikatu bat daukate, batzuek eta besteek. Beraz denetarik dago. Orduan ikusten duzu jende hori garagardo hartzen eta bapatean zerbitzaria podium batera egotzen da eta hasten da dantzatzen, eta orduan ikusi nuen Jamie Lee Curtis entzaiatzen eta esan nion, Jamie, behitu nola dantzatzen duen? Zuk hori egin nahi duzu? Berak egiten duen egin nahi duzu? Ez dut hori egin nahi. Eta orduan pentsatu nuen, benetan baietz esan nahi zuela, eta orduan musika jarraitu zuen eta esan zuen, Total Eclipse of the Heart. Ez litzateke interesgarria izango bapatean Total Eclipse of the Heart dantzatu alizatea. Jamie, listo, dantzatzera, zertaz ari zara, esan dizut ezetz. Baina nik uste nuen nahi zuela, esan nion, egin ezazu, dantzaraziko nauzu, bai, mesedez, Jamie. Eta orduan, Total Eclipse of the Heart dantzatu zuen, eta ikaragarri esan zen, toma bakar batean lortu genuen. Eta orduan esan nion, bale, ados, eta orain, aurkitu behar dut nola lortu abesti hau.
Dantza hori musika horrekin egon behar da filmean, eta hori da istorioa. Kasinoan ordu bete baino ez genuen gutxi gora bera, eta hori egin behar zen. Eta beti bezala, beti gustatu zait, esan bezala, Las Vegas. Joaten nintzen maiz eta argazkiak ateratzen dituen, eta nik pentsatzen nuen inork ez zuela Las Vegas erakutsi nik bezala. Eta horregatik asko gustatu zitzaidan eguneko argiarekin islatzea, zer esan nahi duen bertan bizitzeak. Beraz, ez nengoen soilik interesatuta kasinoko bizitzarekin, interesa sortzen zidan eguneroko bizitzak. Nire galdera da, nola sentitzen zaren filmaren harrerarekin, zoragarria izan da harrera sarietan eta jaialdietan. Nik uste dut, ateak ireki dizkizuela filmak egiteko, espero dut baietz, bai, hori espero dut. Apur bat triste sentitzen naiz. Asko gustatu zitzaidalako emakume horiekin guztiekin lan egitea eta Las Vegasen janzten dituzten jantziekin lan egitea asko gustatu zitzaidan, eta orain ez dakit zein mundutan sartu nahi dudan. Zaila da, gustatuko litzaidake berriro ere egitea film berbera. Ba, ez dakit. Ez dakit. Amerika herrialde zoroa da. Beste galderaren bat, beste zeo zer. Sí, voy a... Esperimentatzeaz aritu zara, aurrekontu txikiaz aritu zara. Bai. Esperimentazioaz eta aurrekontu txikiaz. Hitz egin duzu 10 urte daramatzagu proposamen batekin, etorkizunean erakutsi nahi duguna, zuzendari handi batekin, Francisco Polaren proiektu bat daukagu zuzeneko zinemari buruz. And he's been working with a specific director, you said? Cine en vivo. I don't understand Cine, that. Cine? Live Cinema. Like cinema. Es una propuesta de su abuelo, tiene un libro. Okay. Like cinema, that is like a proposal from your grandfather that he has a book about that? Oh, live cinema. La pregunta es a ver si ya ha experimentado, porque nosotros creemos que hay que empezar con bajos. Guk uste dugu aurrekontu txikiekin hasi behar dela. Esperimentatu duzu edo gustatuko litzaizuke esperimentatzea zuzeneko zinemarekin? Cinema, if you're interested in also like experimenting with that. Yeah, I remember when he was writing. Bai, gogoratzen dut noiz idatzi zuen liburu hori. Momentu horretan, berarekin joaten nintzen soap operas ikustera. Kulebroiak ikustera joaten nintzen berarekin, eta bai, live estiloarekin ikusten genuen Dancing with the Stars filmean kabina egin bezala eta muntaia egin behar duzu zuzenean, eta oso inspiratzailea izan zen, eta saiatu nintzen musika bideo bat egiten. Kamera disposizio berarekin, baina ez nuen denborarik praktikatzeko eta hala egiteko muntaia horrekin zuzenean. Is really good at it. Zuzenean zaila da, Roman nire osaba zoragarria da teknika horrekin, eta badakit live cinema egin nahi zuela One with the Heart filmarekin nire aitonak hori egin nahi zuela, eta berak oraindik ere esaten du penagarria dela ez zuelako egin, beraz, batek daki. Gia, thank you for your first film. Eskerrik asko, Gia, Palo Alto filmagatik, zure lehenbiziko filmagatik, mila esker. Palo Alto ikusi nuen duela pare bat hilabete eta 2 galdera ditut horren inguruan. Edo galdera bat 2 partetan. Harrituta geratu nintzen filmarekin, maskulinitatea eta gizonezkoen psikologia ulertzeko duzun moduak harritu ninduen. Esan mesedez, nondik ateratzen duzun ulermen hori, ikertu duzu? Edo zure bizitzan bizitakotik dator. Niretzat film hau zoragarria da. Ikusi nuenean, iruditu zitzaidan, Greg Arakiren film bat ikusi nuela. Film hau niretzat
Oso adierazgarria da. Eskatasunez beteta dago, oso ausarta da. Nola hitz egiten duzun sexualitateari buruz adibidez. Me Too process. Mituren protestak atera baino 3 urte lehenago hori egin zenuen, beraz oso ausarta izan zen zure aldetik. Imagine that you can show this film in this time today. Before I think it's a very. Zure ustez... Nik uste dut oso ausarta dela filma. Oso ausarta da filma nire ustez, eskerrik asko. I'm answering your question right. Ez dakit ondo erantzungo dudan. Ni beti saiatzen naiz ulertzen. Saiatzen naiz pertsonaiak ulertzen naiz eta batzuetan nik ez dudan haien esperientzia berbera eduki, noski. Beti ulertu nahi dut bere barneko logika. Eta ulertu nahi dut zergatik heldu diren horra eta zeintzuk diren bere aurrekariak horra heldu aurretik. Eta ez da inoiz epaitu behar. Ados ez egon arren egiten dutenarekin ez da epaitu behar, naiz eta egiten dutena ez dagoen ondo. Nik uste dut besterik gabe, saiatu behar garela ikusten, gauzak bere ikuspegitik. Hori da egin behar dugun gauza bakarra nire ustez. Hori interesatzen zait lan honetan. Understand them. Jakitea nola uler ditzakegun pertsonaiak. Zein punturaino identifikatzen naizen haiekin eta galdera horiek egitea garrantzitsua da. Eta niretzat hori gainera oso interesgarria da. Palo Alto egin nezake gaur, bai, nik uste dut bai. Gaur egungo dinamika erabat desberdina da internetekin eta sare sozialekin, baina ni hasi nintzen inspirazio iturria nuelarik. Beste film batzuetan The Last Picture Show, Over the Eights, Outsiders, horrelako filmak askotan nerabezaroaz ari dira. Eta esaten dute, hauskorra dela garai hori nerabezaroarena, eta hori unibertsala da. Berdin dio zein belaunaldikoa zaren, sentsazio hori hor dago. Askotan ez dakizu non zauden, bez? Eta norbaitek esan zidan. Gaztaroa garai bat da, zaila da gaztaroa bai. Denbora bat da, zeinean bakoitzak bere inguruabarrak dituen. Gure bizitokiaren arabera inguruabarrak desberdinak dira, baina denok sentitzen gara ahul. Erdibidean gaude, ez gara aurrak, baina ez da helduak ere ez gaituzte oraindik heldutzat hartzen, baina gu ez gara ez da gai sentitzen helduak izateko, beraz. Hori gizakio naturaren parte da bai, baina hala da. Ez dakit gizonezkoak horrela sentitzen ziren aurre historian. Ez dakit, agian bai, agian azkenengo galdera bat. Bai, hemen azkenengo galdera bat planteatu nahi duzue, aurrera nahi duzuenean. I want to ask, Kaixo, ni naiz berriro ere. Film batzuek historiak kontatzen dizkigute. Bai, film batzuek historioak kontatzen dituzte, baina film batzuek ez dute historio hori kontatzen eta amaiera irekia daukate. Eta batzuetan storyline hori ez dago oso argi. Beraz, zer da hobe? Storyline bat egotea, narratiba argia egotea, bai edo ez. Niri gustatzen zaizkit film guztiak, oso zaila da film bat egitea. Eta oso erraza da epaitzea. Baina gero, pentsatzen dugunean eta ikusten dugunean zein zaila den egitea, ba ikuspegi desberdina hartzen dugu. Eta pentsatu behar dugu, lorpen bat dela, lorpen itzela dela film bat grabatzea berez. Hori esan da,
Niri gustatzen zait zinema bitarteko magikoa delako eta horrek eramaten gaituelako beste leku batera, nola baita esatearren, eta asko gustatzen zait eramatea beste mundu batera zeinari buruz ezer ez dakidan. Adibidez hori asko gustatzen zait. Mundu desberdinetara eramaten gaituelako zinemak. Baina garrantzitsua da mundu hori niretzat benetakoa izatea, edo behintzat hori iruditzea. Eta batzuetan, hala da, ni oso instintiboa naiz. Kostatzen zait, deskribatzea, zer gustatzen zaidan film batzuetan, bapatean, hasten zara negar egiten, eta batzuetan ez dakizu zergatik hunkitu zaren. Of what makes them Bakoitza gutako bakoitza, transport people into something that they paregabea da, bakarrak gara. Eta batzuetan, filmek eramaten gaituzte mundu desberdinetara. Agian ulertzen ez ditugun munduetara eramaten gaituzte filmek eta niretzat agian hori da interesgarria. Gustatzen zaizkit beldurrezkoak, akziozkoak, artentzegu filmak dena gustatzen zait. Askotarikoak gustatzen zaizkit. Gia, zure ustez, zuzendari batzuek inspiratu zaituzte, badaude miresten dituzun pertsonak? Badago konexio berezia duzun norbait? Inspirazio iturri izan den norbait daukazu? Bai, zinemara heldu nintzenean Zodiak ikusi nuela gogoratzen dut eta esan nuen, wow, asko gustatzen zait film hori, Zodiak. Asko gustatzen zaizkit klasikoak, ezagutzen ditut lehendazko film horiek. Baina nik uste dut Paul Thomas Anderson hasieratik izan zela niretzat zoragarria. Belaunaldi hori modernoagoa da, errealizatzaileen belaunaldi modernagoa gustatzen zait eta gaur ikusten ditut eskala handira egiten pelikula handiak eta asko gustatzen zait, baina oraindik ere espiritu abentureroa daukat eta hori gustatzen zait. Eta orain epaimaian nago film horiek ikusten eta asko inspiratzen nago epaimaian egoteak adibidez. Beti saiatzen gara definitzen nor gara. Eta niri kostatzen zait. Nire instintoek gidatzen naute, baita nire esperientziek ere. Ez dut uste nire estiloa berezia denik, baina agian kanpotik uste dute nire estiloa berariazkoa denik. Azkenengo galdera, aholkuren bat daukazu errealizatzaile berrientzat? Nest sekzioko errealizatzaile berriei aholku bat emango zenieke? Gero film luzeren bat egingo dute, beraz? Aurrera. Erabili zure eskura dauden tresnak. Ez da beharrezkoa aktore ospetsuei erreferentzia egitea edo kamera itzelak edukitzea. Ez da beharrezkoa. Hori guztia ez da beharrezkoa. Historia kontatzeko Hitchcockek esaten zuen. Gizakia atetik pasatzen dela. Baina bai, nola erakutsi hori konposizio paregabe batekin. Sean Baker Tangerinen egilea izan zen, eta hori egin zuen telefono batekin. Denbora bat egon zen, zeinean teknologia asko geneukan gure eskura, eta hala bada, oso ondo dago, zinema eskolan bazaude, privilegio bat da. Komunitate handia duzulako zure esku. Eta komunitate horrek badakielako nola egin gauzak, beraz zoragarria da kolaboratzaile horiek edukitzea. Hala, zuzentzea sari bagara. Bai, klaro, noski, garrantzitsua da praktika edukitzea. Eta zuzendarientzat beti ez da. Erraza, beraz, gonbidatzen zaituztet lagunekin astera. Garrantzitsua da formak aurkitzea eta metodoak aurkitzea. Muskuloa lortzeko eta hortik aurrera bilakaera bat edukitzeko. Eskerrik asko Gia, plazera izan da.